Baina bere jokabideaz damu balitz bezala, bere atea berriro zabaldu, eta oin punteta sartu zen. Larri gaixo dagoen, norbaiten gana edo arrotz baten gana balijoa bezala. Gregorrek burua sofaren etxeraino bultzatu, eta arrebari begira zegoen. Arrebak bere kabuz egiten ez bazuen, nahiago zuen gozea egon hori adierazi baino. Naiz eta sekulako gogoa zeukan sofare azpitik airean irten era bere burua arrebaren oinetara botatzeko, jateko zerbait onaren eske. Nola nahi ere, arrebak berehala erreparatu zion katilu esneari, inguruan zipristin batzu baino ez zeuden, bai eta harritu ere. Ura hartu, eskuekin ez baizi zapi batekin, eta kanpora eraman zuen. Gregor jakin-minez zegoen, zer ekarriko ote zuen haren ordez, eta denetari bururatu zitzaion, baina sekula ezingo zion igarri arrebak on beharrez egin zuenari. Zer gustatzen zitzaion probatzeko, egukari zahar batean zabalduta ekarri zion aukera. Barazki zahar erdi ustelduak, bezperako afariko ezurrak, gogortutako saltsazuri batean, mahaz pasa eta almendra pare bat, Gregorrek eren egun jateko txartxa jotako gazta bat, ogi lehorra eta gurinaiz eta gatxez igurtzitako ogia. Hori ez guztiz gain, itxuraz betekiko Gregorrentzat zen katilua ura bota zuen, eta fintasunez Gregorrek bere aurrean ez zuela jango jakinda. Lehen baileen aldi egin eta giltzaz itxi zuen atea. Gregor kontura zedin nahi bezain erosa zar zitekela. Gregoren zangoak bizi-bizi joan ziren janaritara.